Arratsaldeon. Ongi etorri. Asko. Unai, herrimak oinetan, herrimak bi oinetan, nola sortu zen ideia hau, bertsoak eta dantza uztartzearen ideia? Hau sortu zen 2012an, goan dute horren elkarrezketa baten entzunun dantzari bati nola bazituztela dantzariek arazoak jendearen gana iristen transmititzen edo ez. Eta ideia hori hartu nuen esan, berso munduan zerbait lortzen balin badugu da jendearen gana iristea. Eta aiert ezagunan, ekin ikasitako lagun bat, eta arekin kafe bat hartu, eta esan nion, aiert posible da. Guk bersoa jarrita zuek dantzan egin bersoi, eta arek bani bezala baiezkoa esan, eta hortik hasi zan guzti hau. Eta nola uztartu, dantza daukazu batetik, bertsoa bestetik, bi horiek nola josi elkarrekin? Bueno, azkenen zan, dantzariekin hitz egin, jakin eurak ze dantzateko preso, ze adierazteko prezeuden, horri bersoak ekarri, eta alderantziz, gu berso sorta batzuk proposatu eurei, batzuk gustoko edo zehose dantzatzeko modukoak ikusi eta hortikan eragin, eta alderantziz, hortikan sortu zen dena. Ba, ikus ezagun, herrimak bi oinetan saioaren aurrera pentso bat. Bizitzak bere bidea darrai eta zuek elkarrena. Bizitzari bai esanaz beti dakarrela dakarrena. Zein erreza den konpromisoa antzematea bi hori. Emaidazuen bizitzarekin jarraitzeko indar hori. Hasiera batean Unai, herrimak oinetan zen, esango dugu orain herrimak bi oinetan. Ze aldatu da, batetik bestera? Lehen emanaldia zan gehiago pixkat esperimentatzia zeren zan gauza bat egiten etzana, eta gogoan dut igual herritara joan, eta jendea galetzen nuntzen bersolaria, eta ez bersolarik etzeon, bersoak entzungo ziren, bersolarik etzeon, eta jendeak ez duen ulertzen ezerre emanaldia ikusten zuen arte. Eta hori izan zen lehen emanaldiaren pixkat helburua, plazara iritsi beste gauza batekin, eta bigarren emanaldi honen ideia zen berso plaza kontestu ezberdinak ekartzea emanaldira. Emanaldi honetan ikusiko dira, txapelketako, bakarkako edo ariketen prozesua, berso afari baten giroko gozea, berso poteokoa, gaztetxekoa, Santa Eskean ere arituko gara, berso zarrak ere ekartzen ditugu, orduan da bizkat plaza dinamika desberdinak ekarri eta emanaldi batean elkartu. Zenbat dantzarik hartzen dute parte? Dantzariak 5 dira, eta berai dira emanaldi guztietan parte hartzen dutenak. Eta hor, Unai zeitz, bertso sortak baldin badaude, bertso sorta horien zubilana bezala egiten aitzen zehazu, edo nola ematen diozu lotura gero sorta horiei? Azkenen aurkezle gai jartzaile papera egiten dugu. Dantzariek badakite zeri dantzatuko dioten, badakite zintzu dira berso piezak eta zintzu dian dantzatuko duten pieza horiek, eta nire helburua da, jakinda zerran dantzatuko horik aurkeztu egiten dut gai hori. Ideia izaten dena da, herri bakoitzean gaia beste modu batera formulatzea, zeren dantzaria jakindare zeri dantzatuko dioten, nik gaiarekin zehose desberdina sugeritzen balin badiot, igual bere barruan sortzen diot zerbait, eta zerbait horrek bere hanketara eramango du oislatuko da, eta hori da pixkat helburua. Improvisazioak ere baduk, bere leku orduan, Unai? Bai. Azkenen emanaldi batera etorriko danak ez du improvisazio hori ikusiko. Baina emanaldi ezberdinetara etortzen denean persona, hau aurrekoan ikusi nun, eta orain ez dut ikusi, eta alderantziz. Orduan, alortatik bada politia da. Eta zuek diozue, itxu bat joango balitz, bertso saio bat entzungo lukela, eta gor bat joango balitz, dantza emanaldi bat ikusiko lukela? Hori da, azaltzeko dakagun modu bat. Zer, askoan jendea esan bezala ez du ulertzen ondo, nola leiken bersoa dantza, eta azkenen adibide garbiena hori da. Ikusi dantza emanaldi bat ikusten da, eta entzun berso saio bat entzuten da. Eta azkenen hitzetan ikusten dira hankan mugimenduak, eta pixkat hori uztarketa hori juten da. Lehenengo bideo horretan Aitor Mendiluzeren ahotsa entzun dugu kopla kantari. Ze gai jorratzen dituzu, Unai? Gizarte gaiak eta denetarik. Azken baten badu, berso mundutik sortutako ideia bada, orduan badu helburu hori, eta Santa Eskeko ariketa hortan, azkenen
kopla bakoitzan badijoa mezu bat, eta badijoa adintarte ezberdin bati zuzendutako zerbait, orduan, bueno, horre eragiteko idea da, eta gaina gerturatu egiten dira dantzariak entzulearen gana. Gero berso zaharrak ekartzen ditugu, berso zaharrak batzuk oso ezaguna diena, jende askok ezagutu ez ditunak, eta horrekin ere egiten dira. Eta badago maitasunazko bersoak, pixka denetari berso saio bat izango balitza bezala. Eta bertsotan nork egiten du? Bersotan ez du inork egiten, holtzan. Azkenen daude hori, urteetan zehar bersoariak kantautako pieza horiek ekartzen ditugu eta musikatu ditugu, gero ere badie pieza batzuk propio sortu dizkigutenak emanaldi hontarako. Eta, tartean daude Sustrai, Aitor Sarriegi, Mendiluze, Uxu Alberdiren berso batzuk ere badaude, Lazkao Txiki, Salvador, Odei Barroso, pixkat, popurri poli badago. Eta aukeraketa hori zeren arabera egin duzu, Unai? Azkenen berso sorta zabal bat aurkezten zaie dantzariei, eta gero beraiek ere, gure berso mundutik gauza bat ikusten dugu, beraiek ez dute hori dantzatara o hanketara eramateko modurik ikusten, eta batzu deskarte duten dira, baina azkenen da pixka berso saio baten dinamika hori hartu, eta ikusi, ez ditugu denak serio jarriko, ez ditugu denak humorezkoa jarriko, oreka hori bilatzen duzu, eta ikuskizun bat egin. Dantzariek igual, tematika eta gaiari begira baino, tempoari, doinuaren, azkartasunari behiratzen diote, edo ez? Ez zertan. Azken baten gehiago da transmititu nahi den hori hanketara ekartzen dugun. Eta nola egiten da hori, Unai? Dantzaria ez da torri. Nola egiten da? Emanaldira torri eta ikusten da. Ikusten da nola, askotan, testutan entzuten dugun hori ikusi egiten da, askotan hanka mugimendu batekin, ostra, bagitu. Esaldi hori mugimendu bakarrean agertuko da. Eta hori aberasten du emanaldia. Esan daiteke dantzaria bera bertsolaria ere badela, ez da? Kasu horretan, ez? Bai. Esaten duen hori bertsolariak esaten duena, esaten ari delako bera ere, ez da? Bai, isilik, baino bai, alaxe egiten du. Ez duk urte asko daramatzazu, ez da, bertsolaritza munduan, eta emanaldi asko egin dituzu. Zer ematen dizu, zer eman dizu herrimak bi honetan emanaldi honek? Orain arte, seguraz naiz, dantza munduko inorekin jardun. Bai musikariekin, bai aktorekin, daulako beste espresio batzuekin bai egin detela lan, eta goza bat izan da, eta dantzariak gure mundutik oso urrun dagoen mugimendua da, hauek ensaiatu egiten dute, hauek makillajean da beroketetan denbora asko pasatu dut, gu ez gaude oituta hortara, eta aukera eman didana da, beraien artea hitza den, baino kultura eta ikuskizunak eta gauzak egiteko modua ulertzeko. Eta azken baten, hori ere gure gandik pixkat urruti dagoen gauza bada, baina asko ikasten da beraien gandik hortik. Bai, urte batzuk ere badara matzazu, esperientzia pixka bat ere aritzarete pilatzen da, pentsatzen dugu, era guztietako plazetan eta lekuetan arituko zinetela orain arte, ez da? Eta hori zen emanaldiaren klabetako bat, ez genune areto bateko emanaldi bat egin nahi. Berso laritzatik datorren ideia bat izan da, nahi genuen plaza txiki batean, azkenen gure emanaldiak atretzoa dia bos aulki eta mai bat ez du besterik. Eta egin dugu sagardotegi itxi batean, egin dugu aretorik handienetan, egin dugu plaza irekitan, egin dugu emanaldi bat egin zitekela ustez genuen lekuetan, eta hori plazerra da. Eta hor ikusi dugu, ez? Dantzaria batzutan nola hurbildu dian ikusentzulen gana, eta areto handi batean, holtza altu dagoen batean, hor, ez? Feedback hori ere beharko dute dantzariek. Antzematen da, lekuen arabera gozamena ere ezberdina dela? Hori da. Askotan gutxin espero duzun hortan, lortzen duzu, badia holtza altuak, eta entzulea ongo da oso besaulki oso erosoan, eta hori berso mundun bezalaxe, publikoa ere oso eroso balin badago, ez da inerrez iristen. Eta, hala ere, emanaldia baditun momentu diferentea, publikora jesten garen hortan, azkenen besaulki eroso hortan, pixkeia deseroso jartzen hasten gara, eta lortzen dugu hori, eta politia da. Unai, eta zuk gaiak jartzen dituzu? Bai. Dantzarik ez duzu egiten, zuk gaiak jarri? Hori beste ikuskizun batean izan beharko litzak eta ez publikori gabe. Eta zuzendaria ere bazara, Ier biderekin batera, ez da? Hori da. Bion artean. Bai, azkenen, bera dantza ikuspegitin, ni dantzaz ezagite zerre, berso mundu zehoze, eta azkenen berak ikusten zitun gauza, nik ikusten ditun gauzak, dantzarientzat oso zaila izan da, dantza emanaldi normaletan, dantza egiten dezazun momentuan kanpoan zaude. Kasu honetan denbora guztian daude holtzan eserita.
eta gu oituta gaude eserita gotea, baina beraiek ez. Eta ez egiten nola egon, ez egiten ze posturak hartu, eta hori izan da beraientzako lanketa poliki bat, baina hoxe izan da pixkat emanaldiak eman diguna. Eta herrimak 3 honetan izango da? Adinen aurrera goazte, igual herrimak 4 honetan ingo dugu. Baina, bai, oso ondo pasatzen dugu. Hori da emanaldi honerakana, oso ondo pasatzen dugu, jendearen gana erresiristen gara, eta nik aierti askotan esaten diot, emanaldia bakoitzea bukatzen dugunero, esatet, 2. naia, 3. naia buruan dabilkit, eta igual iritsiko daguna. Orain erakustaldi bat egiteko presta bote hemen zuzenean egingo diguzuena, zer da egingo diguzuena, Unai? Bueno, orain izango da, Jon dantzaria etorri da, berak emanaldian bakarkako ariketa bat egiten du, eta hori da irakutsiko duguna. Unai, hartuzuk ere zure lekua, gaia jarri beharko diozuta, eta oraintxe ikusiko dugu. Jon Arzuaga dantzan, eta Unai Elizazu, gaia jartzen, herrimak 2 honetan. Bueno, Jon, hauxe da zuretzako nahi duzu neurrian eta doinuan dantzatzeko gaia. Gaur hauteskunde biharamuna den hontan denak lortu dute espero zutena edo gehiago. Baina kasu hontan, Jon, zuk inork espero ez zenuena lortu zenuen. Hamazazpi urte ditut, iaia egin naiz haundi, hortzetako aparatua eta aknea ugari, sudurpean hiru bizar agertzen zaizkit nabari, horrelaxe jaio nintzen, ta bota kulpak amari. Lagunak trufaka dauzkat, beti adar jotzen ari, lakuko zisne itxusia, deitzen zidaten aspaldi, ta gaur musu eman diot, klaseko ederrenari, ta gaur musu eman diot, klaseko ederrenari. Gileak banera matzan, bere atzetik zer suma, naizaila diren elkartzen, larrosa eta asuna. Amaia oso jatorra, ederra bezain txukuna, bilakatu dut maitea, nere printzesa kutxuna. Berak berezkoa dauka, halako edertasuna, eta nik hori ezean, bada naturaltasuna, gure amak arrazoi zuen, itxua da maitasuna. Gure amak arrazoi zuen, itxua da maitasuna. Berai esker bihotz forma, ikusten nuen arbela, bere gana zijoa zen, konpasata erregela. Musu bat eman tautzi nau, emozioz mela-mela, bukatu da rekreoa, tau da sentipen itzela, pasioan hortxenoa, nere zain dut ikasgela, hantsartu naiz toreroa, zezen plazara bezela, nere inbiritan
daudenak izorratu daitezela, nere inbiritan daudenak izorratu daitezela. Aupa, Jon! Aupa, Jon!